erregeren geometria. Xakeko taulan, erregea diagonalean, lerro zuzenean bezain azkarra da. Geometria arruntan ez bezala, non diagonala luzeagoa dan. Hau dela eta, erregek bi helburu batera lortu ditzazke denborarik galdu gabe. Honi batzutan, bi erbi harrapatzea deitzen zaio. Zurien txanda da. Lehenengo adibidea, retiren ikasketa bat da. Eta gezurra badiruduen arren, peoi beltza harrapatzen da. Errege zuria, bere peoia defendatu eta peoi beltza gelditzeko era aurkituko du. Erregea, G7 diagonalean mugitzen hasten da. Peoia, H4. Erregea, F6. Eta errege beltza peoia harrapatzeko B6ra mugitzen da. Errege E5. Orain zuriak bi mehatxu egiten dituzte. Batetik D6 jokatzea eta bestetik F4 jokatzea. Eta biak berdinketa izango dira. Ikus dezagun. Errege bider C6, errege F4, H3 eta peoia harrapatzen da. Atzera botaz, orain errege peoia harrapatu beharrean H3 mugituko dugu. H3, errege D6, H2, C7 eta bi peoiak beste aldera iristen dira partida berdinketan bukatuz. Grigoriepen bigarren ikarketa honetan zuriak B4 karratua lortzeko bide ezberdinak dauzke. Baina bakarra da berdinketa lortuko duena. Ikus dezagun. Errege G3. Beltzak C2. Errege F2. Beltzak D3. Orain, errege beltzaren parezparekoa ebitatzeko errege zuria E1 jolasten du. Errege C4. Errege D2. Errege B5 eta peoia harrapatzekotan da. Errege zuria C3, peoia harrapatzen da eta B4 karratura iristen gera. Parezparekoa lortuz eta karratu kritikoak irabaziz. Honela, oposaketa mantenduz eta karratu kritikoa kontrolatuz, berdinketa lortzen da. Azkeneko adibidea, Fechterren ikerketa bat da. Ikus dezagun. A6 jokatzea, partida galtzea ekarriko luke. Errege C8, errege C6 peoia harrapatuz, bai errege mugitzen badu edo peoia aurrera, peoia harrapatuko da. Errege B8 peoia harrapatzen da eta orain errege zuriak ezingo du peoi beltza harrapatu. Ikus dezagun. Errege C7 beltzen txanda da. Zenbat karratu behar dituen atxe batera iristeko. 1, 2, 3, 4 eta 5. Eta zuriak aldiz 1, 2, 3, 5 eta 6. Beraz, beltzak beste aldera
iritsiko dira. Lehen posizio honetan errege B8 jolastu dugu. Orain errege D7 jolasten badugu, peoia H5 eta ikusi beltzei 1, 2, 3, 4, 5 eta 6 karratu geratzen zaiola H1-era iristeko. Eta beltzei 1, 2, 3 eta 4 bakarrik. Beraz, peoia beste aldera iristen da eta zuriak partida galtzen dute. Aurreko bi kasuetan ikusi dugu H6 jolastuz partida zuriak galtzen dutela. Orain ikusiko dugu berdinketa lortzen duten jokaldi bakarra. Errege C8. Errege C6, errege B8, beltzak B5 jolasten dute peoia harrapatzekotan eta zuriak B7. Beltzak peoia harrapatzen dutenean, erregea diagonalean hasiko da mugitzen. Errege C6. Ikusi orain, gogolatu beltzen txanda dela, zenbat karratu geratzen zaien jolasteko. 1, 2, 3, 4 eta 5. Eta txuriei 1, 2, 3, 4 eta 5. Iritsikote da. Ikus dezagun. H5. Gogoratzen algera posizio honekin, bai da karratuaren araua. Erregea karratuan sartzen da. H4 berriro ere karratuan sartzen da. H3 eta azkenik peoia iritsi, baina zuriek erregina harrapatzen dute partida berdinduz. Ariketa. Nor izan zen Richard Reti? Zein urtean jaio zen? Zein zen bere jokatzeko era? Ondo izan.